Egunkaria 1926ko ekainaren 3an hasten da. Bidaia hasi aurretik ekainaren 3. Corpus Christi eguna denez, Ondarroako elizan jauna hartu dut eta Jainkoari bidaia on bat eskatu diot, eta probetxuzkoa. Horixe du hasierako esaldia. Lehen egun hartan, Donostian egin zuten egun pasa eta ama eta Juan Luis anaia agurtu ondoren, Hendaiarako trena hartu zuten. Juan Luis ere joateko omen zen Estatu Batuetara, baina ez zituen Ricardok bezain nota onak atera kurtsoan. Ricardo bai ordea, denak matrikula atera zituen. Hendaian zeudela, Unamun hori egin zioten bizita arkitektoak eta bere semeak. Era horretara jasotzen du unea Ricardo gazteak. Aitak, Miguel de Unamuno deitzen den gizon batekin hitz egin du eta desterratuta dago erregeari buruz eta Primo de Riverari buruz txarto hitz egitegatik. Ez du besterik jartzen, agidanean gazteak etzekien oso ondo zein zen zorioneko Unamuno hori. Aitak esango zion zerbait idazteko Unamuno hori buruz, egunkarian gizon handia zela eta. Ricardok ondo apuntatu zuen bezala, Miguel de Unamuno idazlea erbesteratuta zegoen Hendaian. Nola egin novela bat izeneko eleberria ari zen idazten orduan. Liburuko pasarte batean, hegoaldetik datozen biziten berri ematen du. Kontatzen du, lagunak bizitan joaten zaizkionean, galdetzen diotela noiz arte iraungo duen diktadurak. Bere erantzuna hauxe izaten da. Noiz arte iraungo duen, zuek nahi duzuen arte.